Igor, eta zure familiak zer dio? Zure familiak? Norekin hitz egiten duzu, zure emaztearen, zer guraso Bueno, bizi emazteak hitz egiten du, ni Errusiaz bat ere, pero... Ja. Ze familia dauka, zure emazteakan? Bueno, gurasoak eta naia. Ja, eta zer diote? Gurasoak ez dut ulertzen segatikan jendea juten den kalera. Zate dute konponduko dira gauzak, inor kalera atera gabe. Ni azaroan eta egon izenean, ni egunea juten nintzen. Ara, eta zertako zoaz, ez dute deus lortuko, ez dakize, eta gero ideia daukate manifestaziora juten den jendea ordainduta dagoela. Zate dute, oiek dena ordainduta da, ni izaten, jo, ni juten ez dira, inoiz ordaintzen, abera aurkitzen ditudan ez bait, ez? Eta gero, bueno, kuñatuak ezin du deus esan, gobernuan sartuta dago, bere lana hor dago, eta ezin du bere opinioa eman, ez? Pero, bueno, horrekin argi izaten du. Isilek egoten da, eta orduan ez du. Eta gobernuan zer lan dauka, edo? Esan dezagun SOS-deia, hemengo SOS-deia, bueno, beran Ukrania mailan, bera da koordinadore nagusitutako bat. Bai, beraz, informazio asko izango du. Informazio asko esan nahi dut, gertatzen ari diren larrialdiei buruz, eta... Bai. Eta, bueno, gero gauzak nola den ikusteko, berari adibidez, ordu asko pasatzen dituzte bideoak ikusten, Maidanen dagoen jendea bilatzen dute, gobernuan lan egiten duen jendea bilatzen. Eta harrapatzen dutena, nagusiari izan, eta pertsonari kalera, o espetxera, o segun segiten. Bai, gobernuko langile publiko bat altxamendu horretan, edo protesta horietan, edo baldin badago, bideoak ondo behatze dituzte, eta... Eta harpitze dutena, kanpora. Ja. Nola esan duzu plaza? Maidane? Maidan da, enparantza. Independentziaren enparantza da. Enparantza, edo plaza. Etan ari da gertatzen, ez da zuzeneko seinalea badaukagun orain lankideok. Hauxe da, plaza hauxe, izango litzatek ez? Plaza handia da, edo nolako tokia da? Bueno, enparantza oso ondia da. Hemen ikusten den baldin badugu, frentean Hotel Ukrania, argitan dagona, bere eskerretaran malda bat igotzen da, 500 metroko malda bat edo, hor dago parlamentu bat, bueno, parlamentua eta ministerioa daude. Hor ministerioa daude, pixka eta horrego parlamentua dago, tartean Ukraineko Banko Nazionala eta gero ministerio guztiak hor daude. Hor eta gero bestela hori imaginak ikusten dira eskubialdean. Hor dena, hor zentratua dago. Eta parantzatik 200 metro eskerretara, hor dago Dinamo de Kieveko estadio sarra, oain dela, istiluako hor izan ziren urtarrian, ikusten zela barrikadak, autobusak erretzen, dena hor oso zentralizatu dago. Horantxe bertan, hanbizien Euskaldun batek ontsa egin digu, zabaldu omen da Ukrainian gaur arratsaleko 5etan, zurrumurrua da, beraz, erositeko prezioan esango dugu, arratsaleko 5etan polizia sartuko dela berriz ere plazara. Gaua aprobetxatuz eta hori guztia, han zabaldu den zurrumurrua. Kontatu ez duguna, Catherine Ashton, Europako nolabait esateko atzerri ministroak bilera deitu duela, bihar egin nahi du bilera, atzerri gaietarako kontseilua bildu nahi du, Ashton emakume honek, eta berak esan du Ukrainiako lider politikoei zigorrak jarri behar zaizkiela. Hori da, Europatik esan dena. Errusiak esan duena, Putinek zer adierazi duen, lehen aipatu dizuet, Putinek esan du, erreboltari hoiek guztiak, Ukrainiar erradikalak direla. Eta Aita Santuak ere hitz egin du, eta esan die, alde guztiei indarkeria uzteko. Oso toki erligioz? Ortodoxoak dira. Eta oso erligiotxua. Oso, erligiozaleak edo nolabait esateko. Erligioak badu paperik honetan, edo ez? Momentuz ez dira asko agertu. Ikusten dira, imagina batzutan, hori ikusten nahi gera, batzutan agertzen dira, pero gero babesa elizak irekita guztien dituzte manifestariek sartzeko, horrelako gauza. Eta, hain komentatu zu hori, gaur arratsaldean ejertzituak hasi da erdi aldean altxatzen 5-6 metroko hormiguzko muruak. Gaur bidalizkiate imagina batzuk eta hori ikusten dira. Muruak altxatzen, kaleak izten, eskenean lortu behar dutena da, hor erdi aldean ja dendak, hor enparantza horretan, zua ikusten da, hor kriston denda kanpaina pila zeuden, janariakin, lo egiteko tokia zen, dena erreta dago, eta azkenean nekatuta, janari gabe, lo egin gabe, eta momentu batean obestan sartuko da. Hoxe da, Ukrainiako azken orduko berria, azken irudiare bai, ez da gaur egun asko dira, Txernobildik Euskal Herria etortzen diren umeak, oraindik? 200 bat, hola etortzen dira, hitz egin nuen dela gutxi. Beraz, familia dezente zaudete, nola edo ala lotuta Ukrainiarekin. Erki ba, Aitor Ruiz de Angulo, benetan, eskerrik asko.
hau dena kontatzeagatik.